Presentatu ze da? Nik? Bai. Bali gantxo naiz, eta zuek? Ba, gugea DHLako ikasle batzuk, eta hemen gaude entrevista bat iteko. Da, bueno, irakurri dugu zure blogaken daula, ba, tifusa kontraitu da gero mediku kalkatu zizuela kaiaken ibiltzea daula. Orduan, esan dereiteke que no hay mal que por bien no venga. Bai, egia da. Nik oso aurrela gelditu nintzen, ez nuen besotan indarrik, eta horrean pesatzen nuen zer egin eskalatzeko berriz. Eta da bajen nintzen lagun batekin bere piragoa probatzea, eta gustatu zitzaidan, eta horrean ja erosin duen piragoa bat, eta erosin nintzen ibai jisten. Eta bueno, gero ibai asko egin ditut, eta jende asko ezagutu dut, eta bizitza asko aldatu dit ibaia, ez. Bai, egia da. Nik malpeke porben dugu. Eta, izan dituzun arazo horiek aurre egiten zin izan da gehien lagundu izun pertsona? Ba, gehienak oki, nire laguna. Berarekin, bueno, nire maztea, eta berarekin egin dugu, ba, dena. Gehiena, bai, iztripua izan da gero. Karo, hasi egin izan zara, dena, aldatzen zaizu bizitza egun batetik bestera, ba, dena lurrera erortzen zaizu, ez? Eta orduan berarekin bazten zara pesatzen zer egin, nola berri zazi, semea alabak baita ere ez, oso txikia ziren ikistupo izin nuenean, zazpi eta bost urte zeukaten. Eta orduan beraiekin hasi ginen, ba, bizi berri bat egiten eta asko lagundu naute. Bai. Eta, suposatzen munduko leku asko ikusitu zula, eta, haber, zeinekin geldituko zinean? Ba, niri asko gutzen zen Nepal. Nepal da jendea oso alaia, oso lasaia, paisajea da izugarria, ez izugarri mendia hundia daude, ez, mendia hundienak, eta os niretzat oso oroimen politia ditut, ez. Gero, ibaia jisteko tala, Txile oso politia da baita, Afrikan maite dut asko basamortuak, ez, Marroko zego, areak, baina benetan leku asko daude eta leku bakoitzak bere gauza duka, ez? Ez dago leku bat esateko horik gala, ba, politiena dena edo. Ba, horren men asko dituzu leku batetik edo bestetik, baina azkenean leku bakoitza bere gauza duka. Bakoitzan esperientzia da. Bai, mintxe ondoan, etxe ondoan daukagu izugarri leku ederrak baita ez. Eta zuk, lehen esan dizun bezala kaiaka eta piragua erabili dituzu, eta hori erabiltzean aukizun esperientzia zer gomendatuko zenioke pertsona bati hoi erabiltzen hasi nahi du nahi? Ba, hasi ez dala lasai eta presari gabe. Garrantzitsuena da disfrutatzea eta ondo pasatzea, ez? Lagunek joatea, ba, lagu batera edo itsasora edo ibai dut jastera, ez? Baina presagarik ez ukitzea. Dena ikasten dela lasai eta denbora dago aztea zarenean zuen bezala, ba, badirudizu duzula denbora euk behar eta dena india gala azka ez, baina azkenean konturatzen zara, denbora pasatzen denean, denetarako daukago denbora eta nahiko luzea da bizitza, bueno, batzutan oso gotza egiten zaigu ez, baina denbora da dena ikasteko dago, eta arduan, nahi bai, jende asko esango nioke hori, ba, piragua egitea oso politia dela, zeren joaten zara eserita, urganean, deslizatzen ez, oso lasaitasuna eta politia da, sensazioa ez. Gero, ibai azkarretan azten zarenean jisten, ba, ura hiru dimensiotan jartzen da, eta orduan jarte izugarri impresionagarria, ez? Ikusten zu izugarri mordoskako lagisten eta zure gainea etortzen zaizkizula. Baina gero goturatzen zara, indarra egiten bat ba, entrenamendua eta teknika ikasiz gero, ba, zure buruarekin eta ibaiko indarrarekin itxe dezakezu edo zein lekutara, eta azkenean ura azkarretan egiten duguna da, urarekin jolastu, eta leku batera edo bestera joan. Ibili zarete inoiz, zuek? Bai, udara bat inibili gitzen da, oso ondo. Eta zu baita, agerki. Ja, alka topatzen garen. Bai. Pirienoetan daula da baita ibilizea, eta zure ustez naturan geroz da gehi ibili, geroz da hobeto zaintzea dugu, konzientzia dugu gaude behakin, gero hobeto zaintzea dugu nola. Bai, zarantzari gabe. Osea, nik esaten dut, karo, gauza bat, maitatzeko lehenengo ezagutu behar duzu. Eta orduan naturara joaten bat zara, ba, kirola ite da, edo paseatze da, edo ba, hasten zara ezagutzen eta ezagutzen duzunean,
hasten zara ez maitatzen eta orduan maitatzen baduzu zaintzen dut. Oso garrantzitsua da. Ba, jendea gero eta gehiago joatea naturala eta asko nabaritzen da. Nik ikustitu dibaia garbiagoak daude, mendia garbiagoak daude, eta gero eta jendea gehiago joaten da. Osa, ez da hor una relación de más jende, más destrozo, eh? Alra paizik al revés, ez? Gia da, leku batzuek, ba, zaindu behar ditugu, ez? Eta regulatu, ba, jende asko ez joateko, ba, animariak badaude kabietan, ba, udaberrian edo alako gauzak, ba, konturatu egin, kontuekin egun behar da, ez? Baina, gero eta gehiago esagutzen duzunean, gero eta gehiago zaintzen duzu hori, zalantzarik gabe bai. Eta badakigu zu bizitzontan asko borrokatu zula, eta zer gomendatuko zenigok gaur egungo gaztei bizi dugun krisian gati? Nik uste pasetuko dela, ez? Dena bezala, askotan, nik esate batako, ba, istripu bat izaten duzunean, eta aurki batekin ikusten zarenean betirako, jo, ba, dena apurtzen zaizu eta mundua gainea erortzen zaizu, ez? Baina gero konturatzen zera, ikasi bat duzuna da, ikusi nun zauden, eta gaur gerotzen, krisiarekin gertatzen zaiko gauza bera, ez? Jakin behar dugu nun gauden eta zertan gauden, berean bizi izan dugu, ba, konde maizela abundanzia edo, ez dakit. Eta berean ikusi ikasi behar dugu nun gauden, zer egiten dugun, eta hortik ikusi eta gero, joan dezakegu legu batera edo bestera, ez? Zeren ez badakizu nun zauden, ez dakizu nora joan, ez zahaila da. Orduan, nik ere uste, garrantzitsuena da ikustea nun gauden, nola gauden, eta zer egin dezakegu nago aldatzeko pixkat edo hobetzeko, ez? Zeren, kamene hitz egiten asko dela krisis, baina joaten zara Hego Ameriketara edo Afrikara, eta hor krisis dago permanente, ez? Hau daude beti de krisis, oseak, esto es una abundancia dela, ostia, hau da krisis, hau da opulencia, o sea, da, claro, eta orduan askotan egin behar dana da, ba, baloratu daukaguna, konturatu gara, zure adineko neskak esatu baterako Afrikan egunero iribiela dituz ezak izan bat kilometro ura ekartzeko etxera, ura ekartzeko, ez beste gauza asko, ez, baina eta orduan hori ez dugu askotan baloratzen eta guk egin bizi gara errege bezala, ez. Ba, nori, eta krisiekin gertatzen da gauza bera, egin dugun burbuja deletatik ez izan du dela, gom, bum, onel euro, gontzeke, baina benen egin dugu vivir por encima nuestras posibilidades, ez? Yeah. Trampatu gehiegi eta kreditu asko hartu denak eta vivir trampa usta behiza bide ona. Eta zu bizitako esperientziatatik batekin gerituko azina zein izango zen? Ba, lehenago kikerik iritz egiten, horitzen nintzen momentu oso emozionalt, ez daiz, sentibera. Izan nuen, Basamortura bueltatu nintzenean kuadekin. Nire nintzen ez asko kuadekin, oso ino asko egiten dut. Eta izalei askotan bueltatzen dira, baina guretzako da oso instrumento hona, ez daren iritsi dezakezu edo zin lekutara. Nik gondua nintzen lehenago txirrinduraz Basamortuan, eta oso oroimen politen dukan, ez? Zu arean ibiltzen txirrindura, eta gero bueltatzea kuadekin, aurkiz izan da gero, ba izan duzen oso motiboa, ez, bueno, negar ez da zintzen, eta, oso, momentu politxa. Hori izan da, eskerrik asko. Zuei, ondo pasa eta asko ikasi. Benerdin.